Kaixo. A ber, bideo honetan zatika definituko funtzio baten deribagarritasuna aztertuko du. Hauxe da enuntziatua, kalkulatu A eta B parametroen balioak honako funtzio deribagarri izateko. Bi zatitan emandako funtzio bada, isa txikio bat denean, isa berriru gehia bider isa berbi, eta isa hundio bat denean, B parametro bider isa gehi logaritmon epertar isa. Orduan, zera ikusten da, isa desberdin bat denean, ia balio guztietarako, funtzioa jarraitu eta deribagarria da, bi funtzioak, bi zatiak, funtzio elementala direlako, lehenengoa polinomiko eta bigarrena polinomikoa gehi logaritmoa, baina ondo definiturikoa isa positibo delako. Aztertu behar du jarraitasuna bat puntuan, zergatik bat puntuan, bat puntu horretan, funtzio aldaketa dagoela, eta bi adar, egiaztatu behar dugu, adar hau, isa berriru gehia bider isa berbi, eta honen grafika, be bider isa gehielen eixa, lotuta daudela. Hortik aterako dugu, baldintzaren bat, baldintzen bat A eta B parametroek bete behar dutena. Ixe bardenean, beraz, funtzioa jarraitu izan dadin, albo limiteak eta funtzioak puntu horretan hartzen duen balioa berdinak izan behar dira. Horixe ingo dugu, ezker limitea, bataren ezkerraldeko balioak hemen daudenez, ezker limitua funtzio honekin kalkulatzen dugu, isa batera doanean ezkerretik. Bat ordezkatuz, ez, limitia bat gehia. Eskumatik, bigarren honen limitia kalkulatuko, isa batera hurbiltzen delari, bat baino txikio diren balietatik. Orduan jakiteko nora doan, nora hurbiltzen den nahikoa daukagu bat ordezkatzea isaren lekuan, orduan be bider bat ln bat, logaritmoan epertar bat, logaritmoaren baten logaritmo edozen oinarritan 0 denez, B geratuko da. Eta funtzioaren balioa, berdintza nun dagoen hementxe, ba, bat ordezkatzen duzu ez zuzenean, eta bat gehiago. Beti irtengo da, funtzioaren balioa, albo limiteren berdina. Ez? Ordu niru balio hauek berdinak izateko, A gehi bat berdin B. Hori da, bete behar den baldintza, parametroek bete behar duten baldintza, funtzioa jarraitu izateko, isa berdin bat, abstisa puntuan. X bat denean, funtzio deribagarria izan dadin, badakigu jarraitu izan behar dela, derrigorrezko, beharrezko baldintza delako. Beraz, A gehi bat, berdin B, egiaztatu behar dute parametroak. Baina ez da nahikoa, beste baldintza bat behar dugu. Deribagarri izateko, albo deribatuak ere, existitu eta berdinak izan behar dira. Funtzioen deribatua, aztertuko du, bat puntuaren inguruan. F isa funtzioa deribatuz, hemen txendaku, F prima, ez? Ixa berriru, iru ixa berbi, gehi bia bider ixa, eta B ixa gehi logaritmon epertar ixaren deribatua, B gehi bat zati ixa. X handiago bat. Berdin bat hemen ez dugu ipini, ez dakigulako deribagarria den, are eta beren balioen arabera, esango da, ala ez deribagarria. Beraz, berdintza ez dugu jarriko. Ezkerraldeko deribatua, bat puntuan, nahikoa daukagu, deribatuan, baten ezkerraldean hemen bat ordezkatzea. Ez? Orduan bat ordezkatuz hiru gehi bia eta eskumatik hemen ordezkatzea. Berez, ez da beti izango zuzena, kaso errezetan eta funtzio elementaletan posible izango da ordezkatzea, baina normalean egin beharko genuke deribatua definitzen duen limitearekin. Baina bueno, hori aurrera egingo dugu. Orduan, hiru gehi bia, ezkerreko deribatua bat puntuan, B gehi bat da bat puntuko eskumaldeko deribatua, berdinak izan behar direnez, berdinduz, bigarren baldintza lortzen dugu. Hau da, bi gehi bia, berdin B. Bi baldintza hauek, egiaztatu behar direnez batera, deribagarri izateko, jarraitasunaren baldintza eta albo deribatuak berdinak izatea, hortik lortzen dugu, errez, A berdin minus bat eta B berdin 0. Laburtuz, esan dugun moduan, lehenengo baldintza A gehi bat berdin B, egiaztatzen den kasuetan funtzioa jarraitua izango da. Eta nahi badugu deribagarri izatea, bi baldintza bete behar dira, beraz A berdin minus bat, B berdin 0 kasu bakarra dago funtzioa deribagarria izan dadin. Bueno, hauxe izan da dana, eskerrik asko, agur!